Printzipioz, heziketaren kontzeptua bera, askatasunarekin edo libre izatearekin kontrajarria den kontzeptua da, nolabait. Heziketa modelo guztiek dutelako atzean, haurrak bilakatu behar duen horren eredu bat, zeinari egokitu behar zaizkion haurrak. Beraz, hori da, maila apalago edo handiago batean, hori da haurraren askatasunaren ukazio bat. Beraz, horrela ulertuta heziketa, ez da existitzen al heziketa librea nolabait. Librea izatea delako hain zuzen ere, gu ez garela inor, haur batek zer izan behar duen, aldez aurretik seinalatzeko. Gainera, hau pixkat bitxia egiten zait, zenbateraino garen helduak eta gizarte bezala handi usteak, guk egin dugunean hain mundu itxusia, hain gizarte itxusia, hain gaizki bizi garenean, hain eskasa garenean gizaki bezala, beraz ez dugu asmatu gure bidean, ari naiz sozialki nolabait, nor gara gu aur bati esateko zein den bidea, gu iritsi gara amildegi batera, beraz aurrak segitzen baldin badu gure eredu bera, amildegira doa, eta horrela gabiltza gainera humanitatea iritsi da, zoriontasun falta tasa ikaragarrietara, violentzia tasa ikaragarrietara, eta behar dugu gelditu eta esango. Agian aurre behar digute guri, gizakiaren benetako bidea zein den, ezta? Eta guk ikusi behar dugu, guk eskua sartu ez baitu oraindik beraien bizitzan, alegia beraiek sanoki, zenbateraino izaten aldiren gaiago bizitzeko, ez? Nik heziketa ulertzen dut ez, hau da, heziketa librea defendatzen dut nolabait, naiz eta aldez aurretik esan dizuetan pixkat kontrajarritako terminoa direla, baina ulertzen dut heziketa nolabait bizitzeko modu bat bezala. Alegia, ni erlazioak ditut, harremanak ditut jendeekin, eta jende horien artean aurrak daude. Eta ni erlazionatzen naiz modu batean aurrekin, erlazionatzen naizen bezala, nire berdinekin. Horrela ulertuta da, erlazionatzeko modu bat, egia dena, zeinak baduen nolabait ondorio bat edo baduen eragin bat aurraren konfigurazioan, noski, alde horretatik ez da harreman simetrikoa, ez da harreman bat berdinetik berdinera gertatzen aldena, zen ere jardunak berarekiko izango du efektu bat, ez da? Baina ulertzen dut gehiago, alegia, nire borondatea beregan eragiteko desaktibatu egiten da. Bera pertsona bat da, pertsona oso bilakatzeko bidean dago, baina duintasuna du, gauzak erabakitzeko gaitasuna du, bere realitate esparru handiago edo txikiagoan, eta nik egin dezakedana da hor, errespetatu bere erabakimen esparru hori, eta lagundu, eta seinalatu zein den egin beharko lukena, oraindik berak kontrolatzen ez dituen bere bizitzaren esparruetan. Baina heziketan nik ulertzen dut gehiago pixkat akonpainamendu bat bezala. Bizitzeko modu bada, eta erlazionatzeko nire modu horrek, konstiente naiz, baduela eragin bat aurrarengan. Heziketa libreaz dena dela beste ñabardura bat ere egin behar da zeren eta hain gaude urrun, lehenago ere esan duan bezala, askatasunetik eta aske bizitzetik, iruditzen zaigu hain gauza irreala, hain gauza paradisiakoa, baina ez dagoena gugan, eta nolabait horrantz jo behar dugula, baina benetan ez dakigula askatasunean bizitzen, pentsatzen dugunean aur baten askatasuna errespetatu behar dugula, hor sekulako interferentziak sortzen zaizkigu, ze karo, nik pentsatzen baldin badut askatasuna dela adibidez mundu bat edo bizitza bat, errealitate bat non ez dagoen mugarik, non dena posible den, non nire gogoa beti egiten den, nik horrela interpretatuko dut aur baten askatasuna ere, eta beraz hor sekulako disfuntzionaltasuna sortzen da, bai. Askatasuna ez da mugari gabeko errealitate bat. Da, errealitate bat, non ni naizen nire bizitzaren gidari. Nik hartzaitut nire erabakiak esparru txikiagoan edo handiagoan, nire adinaren arabera eta nire gaitasunen arabera. Baina ez da mugari gabeko nolabait errealitate bat. Eta hor, somatzen ari gara nolabait, nola garai batean hitz egin behar zen gehiago askatasunaren beharraz, alegia horrak ez ditugu bideratu behar, zuzendu behar, hori txontxongiloak direla pentsatzea da, eta horrek garamatza gainera oso gizarte eredu direktibora, eta beraz ez da bat ere inozentea, eredu direktiboak egiten duena da, pertsona batengan sortu gidari baten beharra. Ez duelako jakinen bestela, bizitzen. Ikasten du, beste batek esango izkiola beti, gauzak nondik jo behar duen, zer egin behar duen, noiz, nola eta bar. Orduan, heziketa librea horri kontra jartzen zaio, baina ez du esan nahi, bakarrik utzi behar ditugunik. Ze badira gauza asko oraindik aurrek ezakizkitenak,
eta beraz behar diegu horretan lagundu, baina ez bideratu.